Kaixo, oraingoan ikusiko dugu nola idazten diren genetikan aurretik ikusi ditugun kontzeptu guzti hauek, homozigoto, heterozigoto, gainartzaileak, ez dugulako idazten denbora osoan grisa, letra guztiekin ez marroia. Orduan, nola idazten da genetikan? Lehenik gogoratu gene batek izan ditzaken bi aukerei edo aukera gehiagoi deitzen diogula alelo. Nola lan egingo dugun bi aukerekin deituko diegun letra berdin baten maiuskula eta minuskularekin. Logika aurkitu nahi badiozue, esan dugu aleloak direla gen berdinaren bi aukerak. Hau da, biek esaten digute gauza berdinaren informazioa, adibidez, lehen jarri dugun adibidea jarraituz, arratoien ilaren kolorea, baina biek ematen digute informazio ezberdina, bat marroia eta bestea grisa. Orduan, nola idazten da? Hartzen dugu letra berdina, adibidez, esango dugu arratoien ilaren kolorerako ilaren kolorea A letra izango dela. Orduan, izan aldugu A maiuskula edo A minuskula, baina hau guk erabakitzen dugu edo probleman ematen digute eta jakingo dugu A izango dela arratoien ilaren kolorea eta ez dugu denbora osoan idatzi behar marroia edo grisa. Gainartzaile aspirakorra. Kasu honetan, orokorrean idazten dugu gainartzailea bada aleloa idazten dugu maiuskulas eta aspirakorra bada minuskulas. Eta horrela, begirada batez jakin dezakegu genotipoa. Eta azkenik homozigoto eta heterozigoto. Homozigoto bi aukera daukagu, homozigoto gainartzaileak edo homozigoto aspirakorrak. Bi geneak, bi aleloak berdinak dira eta tal kual idazten ditugu. Heterozigotoetan bakarrik daukagu aukera bakarra eta berez ondorioz A maiuskula eta A minuskula. Orduan, gene berdina denez, letra berdina erabiliko dugu. Nola bi aukera ditugun, bat maiuskula izango da eta bestea minuskula. Gainartzailea orokorrean margotuko dugu maiuskularekin. Eta aspirakorra minuskularekin. Eta homozigoto eta heterozigotoetan, margostea. Homozigotoak dira bi aleloak berdinak, beraz, bi A maiuskula edo bi A minuskula. Heterozigotoetan, bakoitzeko bat. Letra hartzerako orduan hartu alduzue nahi duzuen letra. Nahi duzuena. Da, zuek argi izateko eta problema arazorik gabe egin ahal izateko. Orokorrean gomendatzen da letrak begibistaz ikustea maiuskulak eta minuskulak diren. Hau da, hartzen badut O letra, O maiuskula edo minuskula izatea, depende zer daukagun ondoan, eta ez da begibistaz ikusten. Beraz, zuentzako errazago egiteko, nik hartuko nuke maiuskula eta minuskulan ezberdin idazten diren bi letra. Eta, beste batzuetan, problemak egiterako orduan hartzen dugu karaktere gainartzailearen lehenengo letra. Aurretik esan dugun adibidean grisa zen gainartzailea, orduan problema hau egiterako orduan jarri algenuen G eta G adibidez. Edo, ilearen kolorea begiratzen ari garenez, K eta K, baina hemen izango genuen arazo berdina. Eta, horrela idazten dira gauzak. Zer gertatzen da, bi karaktere baldin baditugu. Bakarrik ilea begiratu ordez, begiratzen badugu ilearen kolorea, ilea eta begien kolorea adibidez. Berdina, bakoitzari ematen diogu letra bat, adibidez, ilearen kolorea izango da A, maiuskula edo minuskula, depende ditugun aleloak, eta begien koloreak adibidez B.
Orduan B maiuskula eta minuskula. Homozigotoa bada berdina. Izan alda homozigotoarentzako eta berentzako ez, edo homozigotoa harentzako eta berentzako. Orain aukerak ditugu denetarik. Orduan ja, idazteko modua badakigu eta hurrengo bideoan ikusiko dugu nola dakigun homozigotoa den, heterozigotoa den, zein den genotipoa, zein den gainartzailea eta horrelako beste batzuk. Gustatu bazaizue, like eman, suskribatu eta dudarik baduzue komentarioetan.